Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, 878 urteko maiatzaren 11, alegia duela 1154 urte Wang Yi txinatarrak diamantearen sutra inprimatzeko eta banatzeko baimena eman zuen. Beraz, hori da ezagutzen dugun libururik zaharrena, Gutenbergen Biblia, baino 600 urte lehenago estanpatu zutena. Diamantearen sutra ez da historiako lehen testu inprimatua, baina bai orain arte gorde den zaharrena. Sutra hitza sanskritotik dator. Indiako hizkuntza zahar eta sakratutik. Sutra bat, Budaren hitza jasotzen dituen testu bada. Ikaslek buruz ikasten zituzten hitzaldi horiek. Eta belanaldi transmititzen zituzten. Liburuaren amaieran, Subutik, Budaren dizipulo batek, sermoia nola titulatu beharko litzateken galdetzen dio Budari. Eta honek diamantea erantzuten dio. Irakaskuntza indartsua eta zorrotza delako. Epaiketa txarrak mozteko gaitasuna duena. Egun ezagutzen dugun kopia txinatarra Aurel Stein arkeologo hungariar britaniarrak aurkitu zuen 1907an 5 metro luzerako pergamino ederrau beste 40.000 liburu eta esku izkriburekin batera Dunuan inguruko leize batean ezkutaturik egon zen. Liburutegi sekretu hau 1000 urte inguruan itxi zuten. Eskualde honek Tangut inperioaren mehatxua jasan zuen garai batean. Baina 1900 urtean monje batek kobazuloaren sarrera zigilatu aurkitu zuen. Eta zen olako sorpresa. Paperezko eta zetazko pergaminoak ederki kontserbatuta zeuden basamortuko aire lehorrari esker. Beraz, gertakari berezi honen omenez, gaur idazlekin hasiko gara, inprimatuteko liburu zaharrenetik lehen euskal eleberrira. Txamponok besterik izanez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Bigarren eskuko. Gaurko egunez hiltzen Juan Antonio Mogel Urkiza, euskal idazle eta apaiza. Euskarazko lehen eleberria idaztagatik ezaguna, Peru abarka. Liburua 80 urte luzez preso egon ondoren argitaratu zuten. Zalantzarik gabe itxaronaldi horrek berak lagundu zuen liburua magia batez inguratzen. Jakina da liburua aski ezaguna eta estimatua zela argitaratua horretik ere, herrialdean zehar eskuz idatzitako kopiei esker. 1881 argitaratu zuten azkenean. Euskal bertute guztien jabe den baserritarraren eta arroputz bezain ezjakina den bizargile kaletarraren elkarrizketak eta bizipenak darabiltza. Mogelek euskal kulturari buruzko lan etnografiko bat idatzi zuen. Eta noski, beste euskal idazle bat aipatu behar dugu. 1907ko maiatzaren 11an jaion zen Bernardo Estornes Lasa, Izaban. Euskal Herriko historiari buruzko zenbait liburu idatzi zituen. Historia del País Vasco, Mapa de Navarra, Orígenes de los Vascos, Erronkari, Euskal Idazlasterra eta Sabin Euskalduna adibidez. Euskararen jatorria eta historia eta Euskal Herriko historia eta pertsonaia historikoak izan zituen beti idazgai nagusi. Aritzaren memoria. Baina ibilbide literario honetan, edo idazlen ibilbide honetan, idazle garaikideagoak ere aipatu beharko ditugu, ezta? Gaurko egunez jaio zen Ana Isabel García Llorente, Gata Katana andaluziar, artista, rapera, olerkari feminista eta politologoa. Gata Katanaren obra poesiaren eta raparen arteko muga-mugan aurkitzen da, berak esan ohi zuen bezala, sarkasmoz, ironiaz eta romantizismoz beteriko hitzak zituen, feminismoaz, filosofiaz eta klase borrokaz hitz egiteko.
2008an Gotzon Barandearenek euskeratu zituen Katanaren hainbat poema, eta Olat Salvadorrek bere hitzetan oinarrituta idatzi zuen eskuekin kantua. Pobreek eta aberatsek ez dute berdin maitatzen. Pobreek eskuekin maitatzen dute. Pobreek haragiarekin maitatzen dute. Eta sabelkeriaz, irudirik gaiztoenetan, gosekilik dena aurka dutela. No aman de igual forma los ricos y los pobres. Eskuekin maitatzen dute elkar. Las peores estampas en condiciones famélicas y con todo en su contra. Haragiaz ta goseten sabelaz. El amor de los pobres no sale... Eta gaurko egunez jaio zen Joan Margarit Konsarnau, kataluniar poeta eta arkitektoa. Poeta gisa Kataluniako garrantzitsuenetariko bat izan zen, eta arkitekto gisa egituren kalkuloko katedraduna izan zen, arkitekturako Bartzelonako Goi Eskola Teknikoan. Pasaden urtean, Josu Goikoetxeak Margariten hainbat poema itzuli zituen. Entzungo ditugun hitz hauek katalanez idatzi zituen noski. Katalana eta gaztelaniaren arteko gatazkari buruz, baina euskarari buruzkoak izan zitezkeen, Idazten dudan hizkuntza hau ere hizkuntza trinkoa da pentsatzeko, adosteko, amets egiteko, eta kanta zaharrak salbatuko dira. 2008 batean zendu zen Margarit, 2008an diagnostikatutako gaixotasun baten ondorioz, baina beren magiaren zatitxoak utzi zituen Bartzelona, Santa Cruz Tenerifen eta Figueresen. Trec el cap per la finestra del vagó. Veig algú que espera a l'estació amb un paper. Begira, Figueres aipatu duzunez gaurko egunez jaio zen Salvador Dali. Figueresen margolaria, eskultorea, diseinatzailea, idazlea eta zinemagile izan zen Dali surrealismoaren genio handinetarikoa. Boi, eta genio ederra zuen. Dalik arro aldarrikatzen zuen nekrofiliarekiko gustoa, animalia eta pertsonekiko krudelkeria, fasismoarekiko zaletasuna, bere buruarekiko obsesioa eta gutizia. Fuera. Goazen beste norbait aipatzea. Adibidez, Irving Berlin. With their noses in the air, high hats and colored collars, white spats and $15, spending every dime. Gaurko egunez jaio zen Irving Berlin, Errusian jaio zen familia jodutar batean, eta aurra zela Amerikako estatu batuetara leku aldatu ziren, pixkanaka hango ikono handinetarikoa bilakatu zen. Genero oso ezberdinetako 3.000 bat abesti baino gehiago idatzi zituen, Gabonetako Gabon kanta zaharrenetik, White Christmas, God Bless America, ereserki Amerikarreraino. Zinemaren munduan oso ezaguna egin zen, filmetako abestiak egitegatik. 1937ko Top Hat filmerako Chick to Chick abestia egin zuen, eta Oscar sarietarako izendapena lortu zuen. Kantu hau Fred Astaireek interpretatzen zuen, Ginger Rogers lagunarekin dantzaldi bikaina eginez. To find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. Giro paregabe honekin orkestuko dizuegu gaurko saioa, ze dagoneko eserita daukagu gure parean Miren González Goikoetxea artista, gure laborategian da, eta bere erakusketa berriaren munduan murgilduko gara. Eta kontuz Elizarekin, Juan Ignacio Artxoagak Loiolako Ignacio Deunaren kontuak ekarriko dizkigu. Oi, ama, que peligro. Eta Piztiak taldeak elkarrizketa akustikoa eskiniko digu, talde gutxi egongo dira horrelako ibilbide luzearekin, pentsa 30 urteko ibilbide darama. Orduan ez dute arazorik edukiko sarraskiari aurre egiteko, has gaitezen. Maiatzak 11 ditu gaur eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera.
Zuekin jaun Andreo kamiseten kolekzionista gaurkoari ikusi gabe genuen Iñaki Lasaetura arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote. Bueno, goiurik ez badu kontrako esaten, kamiseta hori ikusita zen entzu? Bai, hau jarri du noiz edo noiz. Bale, ba. Niri kontra egiteagatik inoiz kamiseta hori ikusi duela gai izango litzateken emakumea. Ojo, ez diot, hortan ari denik. Baina kaso, bai goiuri zaizarandi arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 385 du, arratsaldeak 4 eta 11 izango ditu laister, maiatzak ere 11 eta gu hemen 3 eta 11 iristeko matematikak ez didate ematen, 3tik 11 bidea zaila baita. Baina hurrengo 2 orduetako bidea gurekin egin nahi baduzue, ongitorriak zarete, bigarren kafean, hemen, naiz erratian zarete. Hace tiempo aprendí a entender, dímelo ya, no hay otro momento. Hace tiempo aprendí a caer. Dímelo así. Eta noski eguneroko saioa hasteko maite duten tarteari heldu behar diogu. Iñaki Lasaetura, zein da zure gaurko maite duta? Ba, bida, nire gaurko maite duta da Twitterreko kontu bat. Twitterreko kontua, yes, bat. Deitzen da bai, baina, eta dauzka, nola deitzen da, Anton Gudim ilustratzaile moskobitarraren, Moskuko ilustratzaile baten marrazkiak, eta da humore absurdoa. Orduan, bai, baina. Zer da bai, baina, adibidez. Bai, bizikleta estatiko bat, etxean kirola egiteko bizikleta bat. Baina, daukat bizikleta hori beti arropa zintzilikatzeko. Bai, begira ze kulturista, ze kulturzalea naizen, joaten naizela operara. Baina, ze kologatzen naiz operan. Edo, bai, gimnasiora egunero joten naiz. Baina, etxera bigarren pitxura igotzeko astensora erabiltzen dut. Hori da, bai baina hori, eta bueno, batzuk oso graziosak irutzen zaizkit, eta humore absurdo horren zalea naiz. Eta batzuetan islatuta sentitzen zara? Esan barru, ni danetan. Euneko 70. Gimnasiorako ez, enezelako gimnasiora juten. Atzo ikusi nun bat, zala, etxeko lurra garbi robot xurgagailuari esker, ez? Eta orduan zan, bai, eta robot xurgagailuaren argazkia, baina, eta orduan urrengo marrazkia zen robota bera hautsez betea. Hori ni naiz. Eta ni naiz. Jose Mari gizajoa daukat pixkat hautsez beteta. Ni nintzen eta ikusi nahi zantzan ordenagailuko eskritoria super txukuna antolatuta, perfecto, baina eskritoria, maia bera hobeto zizanola daun. Baina bai, uste bere exitua hor dala. Denak sentitzen gara identifikatuta. Bals, giroan zure maite dut, Goiuri? Nik gaur maite dut ez bat daukat. Azken aldin oso maite dut ez ekintzatoz. Egia da. Begiratu beharko dut hori, medikuari galdetuko diot. Bai, medikuak ze emango izu ibuprofeno hortarako ere. Ubikaina, igual. Hasi naiz gaurko sarrerarako gauzak begiratzen, egunero egiten dugun bezala, ez? Gaurko efemerideak, nor jaio zen gaurko egunez, nor hil zen. Eta, a ber, ez dut maite, beti, behar bat sortu zait, ondo azaltzeko. Nik ikusten dut, gaurko egunez nor jaio zen edo nor hil zen, eta ikusten dut bagian oso ospetsua dela, edo kulturari ekarpen asko egin dizkiola, eta horren inguruan idatzi behar dut. Baino, askotan, idatzi aurretik begiratu behar dut, ea misogino hutsa zen, ze orduan ez dut aipatu nahi. Eta nire maite dut eza da, 90-an hori gertatzen zaidala. Gaur gertatu zait adibidez, Dali aipatu dugu. Dali, pieza hutsa eta hobe gehiago zaipatzea, baino Bob Marley gaurko egunez jaio zen.
eta pentsatu dut, bueno, musikari sekulako ekarpenak egin dizkio, Bob Marley aipatu beharko da, baina hasi naiz investigatzen, eta machista, misogino, homofobo hutsa zen Bob Marley. Eta hemen dena gazte erreberdeek beti Bob Marley aldarrikatzen dute. Bob Marley ez da aldarrikatu behar? Kriston babua zen? Arrazi daukazu. Hor bota deti. Nik enekin Bob Marleyen kasuan hau gertatzen zenik, baina... Iniz egin dugu zuketan ez, nik oso Kortazar zalean ez, baina hartu Kortazar eta hasi haren joera misoginoak kentzen ez, eta... Badakizu, ukatu zela Princeekin, Princek kontzertu bat eskaini behartzen Jamaikan, eta Bob Marleyri eskatu zioten parte hartzeko, eta esan zuen, ez, moriko horrek, ea ipurdian zer egin behartzion. Baina nik hau bia Bob Marley buruz. Begira. Badaude artista batzuk zeinekin igual ez duzun sorpresarik hartzen, eta kaso Bob Marley irudikatu dugu reggae musikaren, eta beste hainbat borroken ez dakit defendatzaile bezala, eta gero horrelakoa gertatzen. Hau izan dela baina hori da. Baina humore gabe. Yo lo que quería era seguir soñando. Aizue, nere maite duta dago lotuta Spotifyekin. Ze, gaur goizean abitu naiz etxetik, goizean goiz. Eta giltzak ez nituen topatzen, irratiko giltzak. Kaka, taberna atera joan, kafe bat eskatu eta portatia banun, da lanean hasi naiz. Eta antxe jarri ditute kaskoak, da ez da izabesti jarri dudan. Eta aztu zait abesti gehiago jartzea, orduan, Spotify hasi da, bere kabuz erabakiak hartzen. Eta hor joan naiz, abesti gustagarri xamar batzutatik, beste baten bat, beste gabe, eta horrelako batean espero zuzunean, hau sentzun dut. Algunos pares no se... Ez dago esan beharrik, Kike González zalean naizela oso, eta kantu hau, urtetan izan dela nere kantu kutxunenetako bat, baina espaldien honen zuten, eta espero zuzunean, eta Spotik aukeratuta kantu hau agertzea, oso gauza polita iruditu zait, eta antxe kafeari bueltak ematen nebiela, izan da subidoi momentu bat. Salgo de la cama, enciendo un petardo, se escapa otro verano en un furgón blindado. Todos los pájaros están... Baina behin maite dutekin hasi garela... Zez goiri? Abestan nintzen. Behin maite dutekin hasi garela, uste dut gure lehenengo gonbidatuaren maite dutaren zuen beharko dugula. Miren González Goikoetxea, Arratsaldeon, eta ongitorri bigarren kafera horbildu mikrofono hortara. Kaixo, Arratsaldeon. Zemuz gea? Osondo. Zina zure maite duta? Azken aldian gauza asko maite ditut, baina gehiena aukeratuko nuke zurdoa jotzen detela. Hasi naiz batukada feministan, bidasoa taldean, eta izugarri gozatzen dut zurdoa jotzen. Zer da zurdoa? Zurdoa da, batukada instrumentoa da tamborrik handiena. Ze ona, ze guai. Bai, zoragarria, deskubrimendu ikaragarria. Gauza kuriosoa da, instrumentu horrek badauka gudara deitzeko erritmoaren patroia, eta uste dut batukada feministak ere badaukela neurri batean gudara deitzeko patroi ritmiko horren beharra, ez da? Bai, noski. Ere, soinu horrek lurrara konektatzen zaitu, ez? Oso indartsua da. Bai. Ze ona, gure maite dutak ezagututa, gaurko saio abiatzeko moduan bagara, baina ezertan hasi aurretik gogoratu behar dizuegu, guk bi sarrera ditugula, hau entzuna izateko. Honek ere lurrarekin konektatzen gaitu. Bihar osteguna izango da gurean Juan Mari Beltran, entziklopedia berri argitaratu berri dute, aerofonoen, naizezko instrumentuen, flauta tradizionalen eta horren inguruko hainbat instrumentuen giroan, eta kontzertu berezi eskainiko dute, larun bat honetan arratsaleko 7:00 Victoria Eugeniako kluba aretoan, eta bertan egoteko, bi sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko, sartu gure sare sozialetan, eta bertan ikusiko duzuen, gure Instagrameko storietan nola parte hartu, eta bestela idatzi telefonoz ere, WhatsAppez, Telegramez, hemen gure txatean, Juan Mari Beltran sarrerak, edo horrelako dozin kontzeptu jarri, eta guk ulertuko dugu kontzertura joan nahi duzuela. Klube aretoan, Victoria Eugenian, klub aretoan, 7:00 larun bat hontan, Juan Mari Beltran, eta hiru musikari zoragarrik lagunduta, lurrera,
iraganeko garaietara, gure lurraren iragan hortarako bidai etnografikoa egitera, proposamen eta bidai luzea. Biharre gurekin izango du Juan Mari eta berake aipatuko dizkigu xehetasun guztiak, baina zuek hasi zozketa hortarako izen ematen. Eta haren bai, arratsaleko 4:20 ditugun honetan, bagoaz gaurko saioa abiatzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Tu beso se hizo calor, luego el calor movimiento, luego gota de sudor que se hizo vapor, luego viento que en un rincón de La Rioja. 18. mendea zen Frantzian, Europar zientzialari batzuk ilustrazioaren giruak bultzata, antzebiltzan dinamika eta kalkulo konplexuetatik urrunduta, bestelako ikerketetan murgilduta. Y mientras el vino caía, supe que de algún ezin jakin dezakegu Antoine Logan Lavoisieri egokitu zitzaion planteamenduan ze pixu izan zuen ura bezain intelektuala eta formatua zen Marianne Pauls bere emazteak. Ziurrenik historiak onartu diguna baino gehiago. Luego recibe lo que da. Nada es más. Kontua da edonola ere paradigma aldaketa bat plazaratu zutela. Materia etzen ez sortzen eta ez da desegiten ere, transformatu egiten zen. Todo se transforma. Suaren konbustioa ulertzeak alkimiatik kimika zientifikorako pausua ekarri zuen. Eta egia esan, gure horrengo gonbidatuak, nik uste baduela gehiago alkimistatik, kimikaritik baino. En mi mano, y antes de eso en Torino. Eta hau pentsatzen ari nintzela etorri zait burura, nolakoa zitzatekeen Miren González Goiketxea, margolaria 18. mendeko Paris ilustratu hartan kokatu izan balupatuak. Ba, euskalo, baina Euskal Herrian jaio zen, eta askoz beranduago noski. Eta urtetxo batzuk badaramatza, horre, bueltaka, birsortzen, eraldatzen, inoiz suntsitu beharko ez luken artea eraldatzen, hain zuzen ere. Cada uno da lo que recibe. Urteak daramatza proiektu honekin jolasean, kolaz bidimensionalaren bila, kolaz errealarekin egin zuen topo margolari Tolosarrak, ala kontatu zigun, emakumeak eta pandemia erakusketaren arira, arekin eta bestein bat artistekin hitz egiteko aukera izan genuenean. Baina ostiralean estreinatu zuen ber erakusketa. Bada bertigoa sortzen duen erakusketa. Kanpotik begiratuta ausardia itzale etorkiguke ahora. Urteetan sortutako obrak, ez baititu suntsitu hori argi geratu zaigu, ez da, baina Miren González Goiketxea arnasari heldu beharrote zaio lehenengo aldiz mihise bati goraizeak sartzeko. Arratsaldeon eta etorri berriro. Arratsaldeon. Arnasari heldu zenion lehenengo aldiz goraizeak hartzerakoan? Bueno, egia esan ez da egun bateko gauza erabakitzen duzula hori da prozesu oso luze bat, beraz, ikusten dezunean emaitzak konbentzitzen dizula, gero ez daukazu arazorik mozteko, ez? Orduan ez nuke esango, ez diote utzi arnasari. Besteak estudioan sartu diranean, esan dezagun ere ama adibidez ikusi didanean, bai sufritu duteni baino desente gehiago. Lan batzuk oso kutxuneak izango zituzten, eta orain ere akaso izango dituzte, edo akaso ez, egia esaten dizute? Aportu ditutenak esaten dezu? Ez. Ez duten min berezirik hartu? Ez. Akaso entzulea oraindik kokatu gabe daukagu, baina ber bada bir sortzearekin egindako jolas bat, sortutako arte hori beste modu batera plazaratzeko jolas eta ariketa sakon bat. Zer da ber erakusketa? Ze topatuko dugu bertan? Erakusketa honetan erabaki dut eramatea ibilbide bat. Nun azaltzen duen nola iritsi nintzen ber honetara. Gehien bat eraman ditut zatiekin osatutako irudiak, gero agian azalduko dut hobeto. Beraz, ibilbide honetatik 2014tik gaur egunera.
Ez, ni normalean lan egiten dut serieka, 2 urte murgiltzen naiz gai batean, eta ikertzen dut sakon, eta erakusketa bat sortu ez, eta hau ordea luzego, desente luzego izan da. Ere esan behar dut ume bat eukidetela tartean, beraz luzatu da denboran, hori, 2014tik onera. Orduan erakusketan ikusi daitezke, 3 margo 2017koak, nun ikusi daiteken nire interesa kolaxengatik, ez? Modu bidimensional batean. Eta gero prozesuak eraman ninduen, hasiera batean, olako estudioan gelditzen dien, bakizu zati horiek ez dituzunak erabiltzen ezertako, zati horiekin initun proba batzuk, egia hitz egiten igual urte beteko ikerketa bat, honea iristeko, ez? Orduan, proba txikiak kolatuta, grapatuta, 1000 histori desberdin probatu nituen paretan zuzenean egitea, eta azkenean iritsi nintzen, modu batea egin ditu nun konbentzitu ninduen, ez? Hau da, nire margoak zatitu ditut, eta zati bakoitza dijoa egurrezko taula batean gainean hiltzatua. Dia pilo bat zati, 800, 1000 zati, nun osatzen duten irudi berri bat. Beraz, erabilidet nire material propioa irudi berriak sortzeko. Ikusten ari gara, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek behintzat ikusteko aukera badute. Nik aipaturiko emakumeak eta pandemia erakuskeeta hartan piezetako bat ikusteko aukera izan nuen. Pintura ez da ikutu behar, berez, ez? Museo batera joan eta pintura ez da ikutu behar. Baina lan hauek ikutzeko gogo ikaragarria sortzen dute, miren. Hauek ikutu daitezke edo ez diozu jendeari uzten ikutzen zen, nola egiten da? Nik ikutzen ditut, irudi hauek sortzen dute kuriosidade bat, nik ikusten dezu eta esaten zu, nola daude eginda, kuriosidade hori ona da, kuriosidadea sortzea ikuslean. Kuriosidade dimensionala, ez? Bai, eta, nola dago eginda, zer da papera, zer da larrua, jendeak ez du lehenengo imaginatzen ere Nise batetik datorrena dena, ez? Direla. Ordu, bai, jartzen dira, ikusten dute alde batetik, bestetik, ni balimarago handikan, altxatzen dute olako zatitxo bat eta erakusten dut hiltzea azpitikan dagola ulertzeko, ez? Hiltze pila bat daude, baina hiltzeak ez dira ikusten, ze pieza bakoitza dijoa bata bestearen gainean, eta isten da, azkeneko piezarekin ezerrez ikusteko, ere, horrek erakartzen ditetzai gustatzen asko ikustea, ez hiltzea, ez grapa, ez pintura soilik ikustea. Horrek ere permititzen du, kuadro batek ikuspegi ezberdinak izan ditzake, paretean zintzilika, baina orokorrean parez pare ikusita eta ikusten da kuadroa. Lan hauekin berriz, perspektibak aldarazten du emaitza bisuala bera. Eta beraz, bidimensionala eta igari ginela eta badauka ez, bueltaka ikusteko, ikuspegi ezberdinetatik aztertzeko, eta ia lan bakoitza lan ezberdinak izateko gaitasuna ez, miren? Bai, sortzen du mugitzeko aukera hori, ikuslea ez da parez pare gelditzen, moitzen da, eta bai, eta gaineaz moitze horrek nik ere noski egiten dut, eta erakusketaren 3. partea, usten bali madiazu esplikatzen horrela, lehenengo partea bidimensionalean, 2. partea berri zena dun gehien itxuenak eraman ditudanak, eta gero azkeneko zatian, justu dazuk aipatu dezuna, zeda bista sesgatu bat, alboko bista bat, eta gero margotuta bista hori. Agian ikusten da ere erakusketan kuadro batean, eta hori da nire proiektu berria oraintxe bertan hasi naizena lantzen. Orduan, dena dijoa lotuta, eta erakusketa honek ere eman dit aukera hori nire buruan finkatzeko gehiago eta lotzeko ikusteko logika, ze batzutan ez gea konturatzen egiten aigeanean ze logika duen, ez da? Eta erakusketa bat egiten dezunen, nik uste dut ideiak argitzen direla, hitzak hasten gehala jartzen,
entrevistak egiten ere, hitzak behartuta gaude jartzean, niretzako ez da bat ere erresa, asko hobeto moldatzen ez margoakin hitzekin baino behartuta eta gero ondo dator, bakoitza finkatzeko zeari naizen latzen, ze gaia, ze ideiak. Goizetan, izpilu parean, Eta gaiei dagokionez, urtetako lana dago hemen, eta gaiak ere anitzak, sentitzen duzu lan horiek birsortzerakoan miren iraganeko ikerketa haien eta landuna izandako gaiaiek daudela presente, edo gaiak ere birsortu direla? Zer gertatzen da lanak? Begira, nik ustet eta duela gutxi konturatu naiz, hainbeste urte lan egin ondoren gai desberdinekin, azkenean beti gai berdina hain naizela lantzen. Hau da, guztia eta zatiak, unitaten arteko konexioak egin, konexioak apurtu, eta bai, ideia horrekin unitatea, multiplizidadea, duela urteak puzle moduko kuadro handiak egiten nituen, igual, 36 unitatez osatutako irudi bat, rotazioen bidez nijoala pixka bat aldatzen, eta azkenean konturatu naiz lan hau ere hau dala, eta, bueno, agian izan daiteke hori nire gaia, bai. Ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura. Tailandia, Argentina, Brasil, India, eta beste hainbat toki ere izan dira, zure inspirazio iturri, eta horiek izan dira, ez, hainbat lanen inspirazio iturri eta horren erakusle. Orain berriz, etxatzet bizitzaren etapekin ere badat horrela, ez, akaso finkatuago, aipatu duzu, ama izan da, beste toki batean eta beste sortze prozesu batean. Badaude herrialde hauek lan horietan, badago miren bidaiari ura, miren hasi berriago ura, lan guzti hauetan? Zatietan ikusi daiteke, garai haietako lan asko agertzen dira hor, orduan niretzako memoria eta nire historia transformatua ikustea, bai noski, hor dago, nire ibilbidea, ere importantea da horregatikan, niretzako behintzat. Koloreak ere ikusi daitezke, bidaiaietakoak, ezagutu daitezke Tailandiako fruitak, tropikalak, Argentinako kolore apalagoak, sugeak eta harriak egon nintzen margotzen, Indiako jainkoak ere agertzen dira hortikan, zatituak, transformatuak. Beraz, badu alako izakera retrospektibo bat, ez, zure bidean. Londonek ere izan zuen pixu bat, zure ibilbide artistikoaren abia puntu bezala, gerora etorri, akademizismoan gehiago murgildu, artedarrak egin, bidaiatu, ze puntutan sentitzen zara, dagoeneko lan asko eginda, eta liberan oso gazte izan da, zure ibilbide artistikoaren ze puntutan zaude, eta non kokatzen zaitu berra erakusketa honek, miren? Kokatzen hau, margolari askoz ez kritikoagoan ere buruarekin, askoz ez, orduan borroka handiagoa da estudioan, ze emaitza oso altuan niretzako izan behar du, gazteagoan nintzenean ez nun horretan pentsatzen beste emaitza klase bat onartzen nun, orain ez dut onartzen eozen emaitza eta borroka batzutan latza da, baino gero emaitza ere askoz posgarrigoa, ez? Hor nago kritika handia. Baino seguruagoa ere, seguruagoa. Beharrezkoa da, ez? Kritikoagoa balin bazea, izan martza seguruagoa, bestela erotu egingo zinak, Bai. Ze pentsatzen ari ditzen, ze zaila, geroz eta kritikoagoa, ez? Batzutan izaten gara kontrakoa, ez? Geroz eta gehiago onartzen ditut, nire egiteko erak edo akatsak edo den alakoa, baina geroz eta kritikoagoa,
eskerrak doan eskutik segurago izate horrekin. Bai, segun eguna, badakizu estudioan egun guztik desberdina dira, daude egun pozgarriak eta daude egunak, oso frustranteak. Pasa behar dienak, ez duzu ezer egin, ez da ezer ateratzen, eta baina, badakizun horrekin, noizbait aterako dala, seguridadea igual hortikan dijoa, ze badakizu ja nola dan borroka, nago gaizki hilabete batean, baino iristen da momentua, pozgarria, harritzen naiz nire buruarekin, hori zoragarria da, eta orduan, seguridadekin esaten dute horregatikan nago hemen, horregatikan naiz margolaria, ze gure bizimodua batzutan ez da erresa, baino egun horiek hori afirmatzen didate toki honean nagoela. Sorkuntzaren mendi errusiar hori, montaña rusa hori, pixkat bataz bestekotzen, promediatzen laguntzen du ziurtasun horrek denborak ibilbideak? Bai, uste dela segurtasuna badakizula noizbait aterako dela esan dudana, bai. Miren González Goikoetxearen erakusketa hau ikusgai dago, oker ez panaiz, joan den ostiraletik, oraintxe egutegiarekin hemen dantzan nabil, Miren? Bai, hori da, badakizu txok dala, ifmatxikoten tokia. Hemendik besarkada bat, ifmatxikoteri, izan genuen, aulki hortan bertan eserita, oso egoera politian gainera, entzule badakite, hemendik agertu zen erakusketa Tolosantzuelako momentu hartan, eta ikaragarrizko momentu politia bizizan duguneen berarekin haren erakusketa, haren bidea zertzen, eta besarkada bat ifentzako. Eta konta iguzu, haren txokoan, eta haren txok hortan zauden. Bere tailerra da, eta parte bat, bihurtu du arteleku batean, ez dio deitzen galeria bat, ez da galeria bat, da arteleku bat. Nun berak kudeatzen ditun erakusketak. Ordun ordutegia ere da pixka bat ezberdina, bera handagoenean, bere lanekin eta kombinatuz, ez? Eta bai oso politia izan da, nola ezagutu gean ere, ifekin, sortu da zerbait zapart izena duela, artisten sarea, nahi du nahi izan, Euskal Artisten sarea. Badakizue artista bakoitza bere txokoan, ez daukagu loturarik, eta azkenean artelekuk betetzen zuen garai hartan lotura horian elkartzen ginela guztiz orain galdu inda, eta bakoitzak bere estudiotik gutxi ateratzen gea. Orduan, ideia horrekin, sare bat eginez indar hartzeko, eta gure eskubideen alde ere borrokatzeko, ze gure baldintzak ez dira bat ere onak, ez? Eta batzen baldin bagea, zer esana badaukagu. Beraz, hau da zapart eta euskal artista guztiak konbidatuak daude parte izateko, web horri aldea begiratzen, zapart.eus, ikusi daiteke informazio guztia horren parte izateko. Ze garrantzia duten zuen ibilbidean eta zurean bereziki horrelako espazioek aipatu duzu arteleku, izan zen zuretzat hainbat egonaldi egiteko eta hainbat elkarlan egiteko tokia. Vitamin espazioaren bazkide sortzaileer izan zinen, Kulturtruk proiektua ere beste artistatzuekin sortu zenuten, oraintxe Marte laborategian ere bazabiltza, beharrezkoak dira antza horrelako espazioak, denak ez dira berdinak noski, baina horrelako, ez dakit, estudioaren bakardadetik ies egiteko eta bat egiteko espazio hauek? Bai, noski, orain adibidez Marten 3 artista gaude, eta oso garrantzitsua da mugimendua egotea, bestela azkenean islatu egiten zean naiz eta gustatu askotan, errespetu batekin, bakoitza badakigu nola moldatzen gean, eta adibidez arteleku izan zen Euskal Artistentzat oso toki garrantzitsua. Nun elkartzen ginean, formazio kurtsok egiteko edo ez, edo jendea sartzen zen eta ikusi zure estudioa oso garrantzitsua da. Jokera iristeko Uztaritzera iritsi behar du entzuleak, bertan Joanisko baita Puruguko Gurutzeko plaza da txoken elbidea, ez da egite, bertako plaza, erxeagoa da, horrela? Bai, zentroko plaza. Bertako Uztaritzeko plazan. Antxe da txok, ordutegiak ere, okerrez panaiz, aste artetik ostegunera, ikus daiteke erakusketa, aste buruetan ere bai, nola da, Miren? Da, hilabeteko lehenengo larun batetan. Eta gero,
edo nork ere taldetxo bat nahi balin badujun, iferi telefonoz deitzen dio, eta egin daiteke, bai, modu honetan, modu desberdinak, beak alduna, eta gero hori aste artetik ostegunera, bai, ordutegi pixka bat desberdinetan, baina bai hori da. Beraz, txok sorkuntza eta arteleku honekin bat egin baduzue. Txok.eus egunean ikus dezakezue zeinen ifekin harremanetan jartzeko modua. Horra gertzen zaizuen nola iritsi, mapa, Ustaritzeko plazare non kokatu, ezagutzen ez duenarentzat, eta bertan, astegunetan ordutegiak, baina nik uste honenan mirenek esan duena, ez? Aurrez ere aipatu ezkero, ifekin harremanetan jarri eta erakusketa ikusteko aukera izango dutela. Dantzan, musuen ondartzan, Notre Dameko plazan. Dantzan. Maiatzaren 6an estreinatu zuen, uztailaren 4 bitartean, hantxe txok sorkuntza eta artelekuan izango da ikusgai, Miren González Goikoetxearen ber erakusketa hau, den ezin da hitzetan jarri, egin du esfortzuan Mirenek, guk margotzen jartzeko egingo genukena, baino trebetasun gehiagorekin jarri du hitzetan bere lana, baina erakusketa da Miren eta ikusi egin behar da, ez da? Bertarakoan eta sentitu egin behar da, ez? Noski, begira, sare honek ere indarra hortan nahi du egin, zuzenean ikusteko gauzak eta zuzenean sentitzeko, bai, oso, hain desberdina da. Eta gogo hori jartzeko, ere zati bat altxatzeko, gogo hori, kuriosidade hori. Gu saiatu gara hitzez irudikatzen, baina honena Uztaritzera joan eta bertan txoken, Miren González Goikoetxearen ber erakusketa hori gozatzea eta dastatzea eta berak dion bezalaxe kontuz eta pasagabe, baina zatitxoiek pixka eta altxata ikusi, nola hiltzen bitartez eta joaten den hori guztia sortzen. Lanak berregin ditu eta berregindako lan horiek atzera begirakoak badira ere aurrera begirakoak izango dira, bertar hurbildu eta gozatu. Miren González Goikoetxea plazer bat izan da, arrakasta itzela izan dezala erakusketa honen, guk ere Uztaritzerako bideo hori egingo dugu uztailera bitartean, egin beharko dugu, ze nik lan bakarra ikusi nuen, zoragarri iruditu zitzaidan, baina erakusketak berak askoz gehiago izango du emateko eta uste dut hori ere, beharrezkoa dugula beraz Iñaki Goiuri apuntatu. Bai. Ni Google Mapsen ari naiz, begira. Nola iritsi? Ordurako gira baimena izango duzu gainera igual? Jo. Bestela ni jarriko eta autoa, eta elkarrik jungo gara. Hori da, autua egingo dugu, autua jarriko duzu eta bertaratuko gara. Miren González Goikoetxea benetan mila esker, plazer bat, eta lehenengo hartuta bigarren kafeare hartuko dugu Laizter dagokionean, ze ideiak eta proiektuak ez eskizu faltako. Ondo, eskerrik asko konbidapkenagatik, mila esker. Plazer bat, izan ondo. Baitare horri bizitakoak nahikoak izan. Eta guk maleta prest dugu zertxen kantu honek dion bezalaxe aurrera egiteko Juan Ignacio Artxoagarekin. Pentsa, garai antzekotara egin behar dugu ilustrazio garai haietara, eta Frantziar eta Espainiako armaden kontuetara, eta atzerago Loiolako San Ignazioren kontuetara, eta Francisco Xabierrenak, eta denak naparre gineneko garai haietara. Beraz, egon hor naiz irratian zarete, arratsaldeko 4:40 oraintxe, bigarren kafean Juan Ignacio Artxoagarekin izan behar dugu, eta ondoren Iñaki piztiak tarrak ere badatoz gurera, ibiluide puxka aztertzen saiatzeko, ez da egin hori ingo dugun. Moldatuko gara, ez? Moldatuko gara. Bizipoza izan dut alboan, etxipenak izan dira askotan, euskarri izan den familia, ez dut nahi bindu. Haueneko joateko prest nago, edo torriko denaren zain egon. Bizitzan besterik ez du, eta honek loak kendu. Baino lehen, nahi dut alendu. Aspaldi, maleta prezu.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia. Alkontzan ez dagoela inor soberan, aldarri hori hartuta borrokaldian dira azken asteetan Irizar Grupeko Berangoko enpresa honetan. Enpresak plantillaren uneko 40 kaleratu nahi du, dagoeneko behargin batzuk kaleratu dituzte, baina langileak ez daude hori onartzeko prest. 2 hilabete daramatzate greban, denbora honetan enpresaren jarduna erabat etetea lortu dute, baina aktibitatea berrez hartzea erabaki zuen zuzendaritzak. Erabaki hori hartu eta hauxe gertatu zen. Pentsa, hainbat behargin zauritu dira horren ondorioz eta tartean Lab Sindikatuko Eskumaldeko industria arduraduna erietxean hartatua izan behar izan zen. Aritz Azkuna, egunon. Ondo, egia esan da, ondo. Azkenean kolpek mina eragin beharrean, aurrera jarraitzeko determinazioa ematen digu, eta holan jarraituko dugu. Egun hauetako presentzia poliziala, errepresioa eta jaserri poliziala, kristonekoa izan da. Otsailean langileok jaso zuten enplegu erregulazio bat, espediente bat irekiko zutela, non 38 behargin kaleratuko zituzten, horietako gehienak noski ekoizpenaren zati handi bat, horren aurrean, guk beste biderik ez genuen aurkitu, Irizarren utzikeriaren eta immobilismoaren aurrean. Iritzarrek 2013an erosi zuen Alkontza enpresa. Alkontza Uribe Kostako enpresa garrantzitsuenetarikoa izan da, eta bere sektoreko pioneroa izan da. Eta ikusi dugu 9 urte hauetan Irizarrek, Irizarren utzikeria eta kudeaketa eskasak ekarri gaituela onarte Batzordetik proposatu zen biraietan langileok prest zeudela erte bat egiteko eta erte bat baliotu inbertsioak egiteko eta lankarga berriro fabrikara ekartzeko eta bestetikan ere proposatu genuen aurre jubilazioak egoteko. Badaude jendea 55 urtetik gorako langileak aurre jubilazio hori emateko aukera, horren aurrean ezetza topatu genuen. Azken finean, gure eskualdean, azken urte hauetan enpresa asko itxi dituzte eta lan baldintzak ere geroz eta prekarioak bilakatzen ari dira. Guk hori argi eta garbi esan genion Eusko Jaurlaritzako gobernuan dauden alderdiei eta baita ere lan sail eta industriako bozera maiei. Hau enpleguaren alde edo enpleguaren defentsan badaude, ezin direla beste leku batera begiratzen egon, eta medioak jarri behar direla enpleguaren defentsa hori egiteko. Argi ikusi da, alderdi horietatik jaso dugun bakarra hitz hutsalak izan direla, ez dugula jaso inongo berririk. Irizarre politiko eta gemako kidekin edo lankidekin harremanetan gaude, zer bateratua egiteko eta denon artean guztia aurre egiteko, ezin gara geldirik egon eta nik uste dut langile batasuna izan beharreko lukeela eraso, tamaina hauetako erasoi aurre egiteko. Informazioaren aria. Goiuri Teinakiren aurpegiek hori ez diruditen arren, oraintxe aurrera egitera goaz, 4:49 minutu hementxe zarete bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Juanina Artxoagarekin egingo ditugu horrengo minutuak eta, The Rolling Stonesen kantu honek urte batzuk baditu, baina guk askoz urte gehiago egingo dugu atzera, lehenengo
pare bat mende atzera egingo dugu, eta gero beste pare bat Juan Ignacio Artxoagarekin, historiaren eta euskaldunak munduko historiarekin edo lotzen gaituzten, bi pasarte edo landu behar ditugulako, eta lehen horrek Madrilera garamatza, tropas frantzesak, iparraldeko eta hegoaldeko euskaldunakan estatuen baitan banatuta. Noragoaz, Juan Ignacio, arratsaldeon, argitorri. Arratsaldeon. Bueno, gaurko gidoia edo gaurko gaia izango litzateke haizean kontrako albisteak. Ui. Zuzenekoak. Juan Ignacio, ametxik aitatxo behar badu, kasoin, bestela, ez da inondik inoren. Ez. Uste gaben, harrapatu nagoenek. Deskuidatu inaiz, barkatu. Lasei. Bueno. Bai, gaurko leitmotiv edo izango da haizean kontrako notiziak. Oituta gaude, beti berdinak edo berdintxuak edo eskema berekoak izaten dira, albisteak, behin eta berriz errepikatzen direnak. Eta gaur bi albiste historiko zeharo haizearen kontrakoak. Bueno, aurrenekoan ikusiko dugu, aurrena aitortza egin bertzaio egileari edo ikertzaileari. Joseba Urken erena da, zuzeu.comen duela hilabete batzuk honen berri eman zuena, eta iparraldeko jendeak ere, etzegien, ez dakit, egia esan ez zuen, aitazen nondikan atera duen, baina historio oso polita da. Bueno, danok ezagutzen dugu, edo pentsatzen dute gehienok, danok ez baldin bada, Goya, Espainiar pintorea, haren lan batzuk eta haren lanetako, nabarmenetako edo ezagunenetako bat da Madrilgo maiatzaren 3ko fusilamenduak. Bai. Bueno, Espainiko independentzia gerran baitan. Bueno, badirudi fusilatzaileen artean euskaldunak bazirela. Orduan hortxe dugu, haizearen kontrako aurreneko notizia, normalean tokatzen zaigu Espainiko poliziak euskaldunak jipoitzea, hori izaten da, arila ez da, eta gero horren bertsio diferente asko izaten ditugu, gainera hori dena beti Euskal Herrian gertatzen da, zanpatuta gauden tokian tortzen dira zanpatzaileen armadak. Kasu honetan noski euskaldunak Napoleonen lerrotan sartuta zeudela, baina baziren eta bertsoak utzi zituzten. Ara? Madrilen egin zuten egonaldi hori delata, han izandako hainbat euskaldun, eta tiroka, Espainiar matxinatuen kontra tiroka haitutako Napoleonen soldaduta oitako batzuk, euskaldunak ziren, eta pasadizoien inguruan bertsoak utzi zituzten. Orduan, hori da, erabat zientzia fikzio itxurako. Martxuaren lehenian Andoni Leonda, soldaduen galdia orduian jina da, bildu bihar girela guziak zortera laurdenak amekian gerla egitera. Horrela xabiatzen da. Horrela da, bai. Eta bertso sorta osoa, hortxe, zuzeu.comen, daukezue, artikulua biletu ezkeo. Musikarik ez diote ezagutzen, ez du horrelako aipamenik egiten, baina, elitzateke txarra bertso hauek hartu eta norbaitek musikatzea. Besterik ez bada, hain haizearen kontrako eta hain rara abis delako. Asensio, egin kizuna jarri dizu? Hortxe daukagu, erronka botata. Badakizu, nork egingo lukena gustora? Gonzal Mendibilek, asko pegatzen dio. Iparragirreren garaiko koplaketan ikuste, ari eskerre asko ezagutu jugula azken urtetan, zibilek esan naute esaterako Gonzalek abesten du, iaia konzertu guztietan, eta, hau, Iparragirren pixka lehenagokoa da, 19. mendea ziren ari gara, Iparragirren ustete, 1820 inguru hortan jaio zela, baina Gonzal Mendibilek pixka atzera egingo du. Uste dut hau berarentzako lana dela. Hau kantatzen hasi besterik ez dugu behar, Espainiar abertzaleek oraindik gehiago maitea gaitzaten. Beraz, festa izan zenan Madrilen, eta han ere baginen, banatuta, nola baita izan ter. Baginen, bai. Baginen, edo baziren gutariko batzuk, uniforme gorria jantzita, eta fusila sorbaldan, tiroka.
altxatzezanari. Eta bertsoa jarraitzen du, xupa gorriekin ginenian atera plazara, burla egiten zaizkigu hasi berehala, Madrilin uste zuten zezena ginela. Toleiatzeko mokan esekila. Alaxe jarraitzen du, eta bueno, egia da oso bertso politia dela, interesgarria dela hor jarraitzeko. Handik tiraka Joseba Aurkenerenak osatu du bai, arek argitaratu du, baina esaten dudan bezala, ez dakit, ez du aitatu iturria non duen, edo nondik atera duen, eta, bueno, bertan albiste horren iruzkinetan eta ageri da, hainbat iparraldeko jende gehiago eta esan ez zutela ezagutzen, baina, bueno, ari horretan ezen azaldu azkenean. Baina, bueno, galdetu beharko litzaioke, nondiken aterata dituen. There's too much confusion. I can't get no relief. Businessman there, drink my wine. Bueno, eta nahi baduzu, salto egingo dugu, beste mende pare bat atzea, eta haizearen kontrako beste albiste bat plazaratuko dugu. Ara, baina honek badu bere soinu banda propioa. Baina noski. Aipatu Gonzal Mendibil ere mentxe du. Ui! Ez gara konturatu gaur arte Juan Ignacio Artxuagari ongitorre egiteko saio hontan, San Ignazioko martxaren bertsio hauxe erabil genezakela. Baina ez da Juan Ignacio kantu honen erreferentziaren bidez lotu nahi duguna. Aipatu dugu, beste pare bat mende atzera egin behar dugula, eta bagoazela, 1600 da piku inguru hortara, ezta? Bueno, hasiko gea, horrena, botako dugu, albistea zein dan, haizearen kontrako albistea zein dan, eta gero pixka bat esplikatuko dugu, horren ingurumarian ze gauzak dauden, ezta? Bueno, haizearen aldekoa, guk ezagutu dugun testu inguruan da, nolabait hortxe dago, Espainiako konstituzioan aurre ikusita, Euskadik Nafarroak eskatu ahal izango duela Euskadin sartzea. Eta, bueno, transiziotik gaur daño, hori izan da, Nafarroa Euskadin sartzea, izan da betiko leloa. Bueno, Euskadik errebindikatzen du Nafarroa berea dela edo bere zati bat dela, nolabait esateko. Bueno, hemen haizearen kontrakoa duguna da, Frantziako erregeak, 1600 zazpi edo amar, inguru horretan, Aita Santuari idazten dion gutun batean, eta gero ikusiko dugu zergatikan, esaten dio, bai San Ignacio, bueno, orduan oraindik ez da santu, Loiolako Ignazioren eta Xabierreko Frantziskoren kanonizazioaren inguruko kontuak dira, eta bere alde egin nahiean, hauzila bere alde ekarri nahiean, esaten dio, idazten dio Aita Santuari, normala dela, nolabait kasik santu frantsestzat edo Jesusen konpainia frantsestzat hartzea, besteak beste, bilak, bai Ignacio eta bai Xabierreko Frantzisko, Nafarrak direlako. Eta gure indarrean daukagun histori hori, ez da, Gaztelako oinaztarra eta zean kontra eta Euskaldunen kontra eta Kastilaren alde eta, bueno, ze horren barruan, oso deigarri egiten da, baina hori idazten du Frantziko erregeak, aldi berean Nafarroko erregea den Frantziko errege Enrique Laugarrenak, Aita Santuari, eta esaten dio haizu, hau gure kontua da, hau ez da Espainiko kontu bat, hau gure kontua da, zatik bilak, hemen tartean dauden bi pertsonaje hauek, santu egin nahi dituzun bi hauek, Nafarrak dira, eta Nafarra nere lurraldea da, eta bilak Nafarrak dira, hor daukagu nola, Gipuzkoa Gaztelak hartu, edo mehatxupean Gipuzkoa Gaztelan sartu eta handik ila 100 urte pasata gero Nafarroko erregeak nola oraindik ez duen zilegitasunik ez du onartzen. Hori esaten du, hori zilegitasunik gabeko harrapaketa bat izan dela eta Gipuzkoa berea dela Nafarrokoa delako.
bueno, erabat aizearen kontrakoa, eta ikaragarri kuriosoa, notizi bezala. Bai. Herri honen aldarria, izan nahiaren negarriz, itxasorantz doa oldea. Eta bueno, albiste honen testu ingurua pixka bat komentatzeko, kontu interesgarriak daude baita ere, ez da? Alde batetik, bueno, aita santua esaten dugu, eta pentsatzen dugu, aita santua, eta kitxo, eta dana berdinak izan diela, ez? Baina gaur egun, aita santu inkisizio zale, eta aita santu kakotxarteko ezkertiarrago dauden bezala, oin azkena ontan Ratzinger eta oingo aita santu azkena egon diren bezala, hori historian zehar ere olako gora berak errepikatu dira, ez da? Eta orduan, Espainiko, imperio handilaren garaian, Felipe Bigarrenaren garaian, eta hor zeuden aita santu inkisizio zale, oso eskubi zale, oso konkista zale, oso tiportakoak, ez da? Espainiak ondo zehatze koipetze zitunak, nahiko dirukin, Espainiaren aldarrikapanen alde egin zezaten, ez da? Eta orduan, horrek ekarrizun erreakzio bat. Batetik etorri zen erreforma protestantea, eta Elizaren erdila, Europa erdila joan zizaion, eta horrek Elizan ekarrizun erreakzio bat, eta hasi zien ezkertiarrago kakotxartean bihurtzen, eta inkisizioaren eredutik, eta pixka bat alden zen. Eta garai hortan, aita santu ezkertiarrago Clemente, ez da zenbaga zazpio, zortzi, ez naiz guatzen ja, zenbagarredan, honen garaian, planteatzen da Jesusen konpainiko fundatzaileen kanonizazioa. Eta kanonizazio horren inguruan sortzen da kriston burruka politikoa, Espainiko monarkia eta Frantziko monarkiaren artean. Hori da, aiatu dugun karta horren testu ingurua. Orduan, Espainiak nahi du Sari Nazio santu espainola izatea, nolabait esateko, eta Henri Laugarrenak nahi du Sari Nazio santu frantsesa izatea. Eta orduan bakoitzak dauke eredu bat. Bata da eredu imperiala, oraindik guri euskerazko Sari Nazioaren bertsioan iritsi zaiguna, zati guri dana Espainetik iriste zaigu, Frantziatik baino gehiago, eta txispaz armaturik eta bandera zabalik eta bertsio hori. Eta bestea da, badago beste Sari Nazio bat, ejerzizio espiritualak eta sortu zituna, eta nolabait mistikoago, edo ezain armatua eta ezain bandera duna, ez da? Hori da, Frantziko parteak erreibindikatzen duna, eta azkenian irabazizuna. Eta handikan gutxira, jesuitak bota egiten dituzte Espainetik, esan nahi detor oso tentsio politiak, eta normalean jendeak ezagutza ez ditugunak, ez da? Baina burruka politiko oso importantea egon zen, Frantziko eta Espainiko erregen artean Sari Nazio eta Xabierreko Frantziskon kanonizazioaren inguruan. Eta frantses Nafarrak irabazi zuen azkenean. Eta nolabait aita santutzaren aldetik eta haren hagiografia edo haren irudi publikoa edo sortu zena, etzan izan Espainiak nahi zuena, Frantziak nahi zuena baizik. Zeuna? Kaustera doara, herri bat gara, bai herri bat gara, katea kaustera. Neri sortze zaiten galdera, hau ikusita gero, eta galderan geratuko da, erantzunik ez dudalako, baina, ez dakit, historialarien batek edo entzuten badigu, da, ia 200 urte pasata gero, Frantziako erregeak oraindikan Gipuzkoa aldarrikatzen, Nafartzat aldarrikatzen baldin badabil, noiz arte iraunote zuen aldarrikapen horrek? Ui. Zeren, nik horren berri ez duen, ez egin 1600 aldarrikapen hori bazenik, eta ez dakit, luzaroago iraun zuen, esan nahi dut aldarrikapen horren adierazpen idatziak, aita santuari egindako gutun honen antzeko adierazpen idatziak ote dauden, hortxe guztan dut. Hauek niretakoak dira.
Denak nire. Bai, bilak. Hau nire nik esaten dudan moduan egin behar da kanonizazioa, zatik azken finean, beste arrazoiak Jesusen konpainia Parisen sortu zen, hori da, esaten duen, eta hori idatzia da, eta ofiziala da, baina gainea sortzaileak. Nere lurraldekoak dira, bilak, nafarrak dira. Badakizu, etxerako lanak. Norbaitentzat. Norbaitentzuten nahi bada, historialarien batek, eta honen berri baldin badu, Ez da mokadu txikia. Ondo legoke, honen berri bidaltzea. Bueno, Aita Santua gaurrekoan esan zuen, ametxartzaiu zen minan liburu asko gustatzen zaiola, beraz, ez dakit, agian berari galdetu beharko diogu, berak egian egoain men badu euskal lotura moduko bat, beraz, galdetu dioke. Kontzan mendibili jarri dizkigu etxeko lanak, ametxartzaiu zire bai, amets, Juan, Aita Santuaren historialariren bate behar dugu, lan hortan martxan? Nik UPN-eren hauteskunde programa ez irakurri ba ez uste datorrenik. Nik laguna gozketu penen galdetuko jet. Gonbidapena, aldarrikapen hori sartzeko. Bida. Aldarrikapena nola eskatu behar dio, zer da tekstualki. Gipuzkoaren anexioa gaztelara hori ezala zilegi izan, indarrezko izan zela, eta Nafarroko zatia dela Gipuzkoa. Anexioen zilegitasunak hainbesterako mandigu berri hontan. Eta garaian salto egin dugu, baina zibilek esan naute hau ere entzuteko goa bagenuen, eta Gontzal Mendibil lania makarrik ez kantuan ere jarri dugu. Jesus tribunali. Azkenean beti agertzen da, Jesus eta... Bueno, beste egun batean debate bat jarriko dugu, himnoaren inguruan, da Gernikako arbolaren proposamenaren inguruan. Behin euki genuen, Kontxita Beiti eta Mari Migalderekin. Egia da. Bai, eta guk kuadrian ere izan dugu hori. Baina ez da bai da sutsua da, Oso gazte dira Gernikako arbolaren aldekoak. Ere serkiaz ari zara? Bai, hortaz ari da Juan Ignacio, ez da? Bai. Ikararezko ez da bai da, ez altzin hortaz ari. Zertaz ari zinen ba? Ez dio. Ez nahi, zeitela gustatzen. Baina gaia hori izan, ez da? Bai. Uste nun gaizki lortute diot. Bai, bale. Gernikako arbola nire ditzei bat ere gustatzen. Eta zeintzan bertsioa, zeintzan historia, Kontxita Beitiak ezetz, gure amonek ezetz, edo baietz, ez esate zuten. Ara. Ez gogoratzen. Hemeroteka. Berrio galetu barko dugu. Ni txanton piperrin aldekoa naiz. Itxu. Kartzelatik atera, fiskalen etxera. Agurtu egingo du, Juan Ignacio Artxiaga. Oso, txanton piperri zaldia zu jarriko agurtzeko. Asi, Spotify izan aldeu ba. A ver... Boi, badauka gomen. Zure esanetara gaude, Juan Ignacio. Guaz Juan Ignazioren esanak betetzera. Horrelaxe, 300 kantari hemen, entzuten ari zareten hontan, Juan Ignacio Artxoga agurtzeko. Horrela bai, bakoitza bere tamainan. Esango nuke. Ala behar du. Juan Ignacio Artxoga aizearen kontra ibiliko izire urrengo aste hauetan, baina, behan du baino lehen etorri bueltan, Aizeak ekar zeitzala gure estudiora berriro. Erki, torriko batxu. Izan ondo da jo. Bueno, eta kapritxoa onartu diogu, baina bagoaz aurrera, hau gehiagil entzutea ere ez da honegi izan. Bai, bigarren kafean zareten, naiz irratian, ezkara erotu, lasai, hemen txekera.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Emeretzik kantuz osatutako bilduma kaleratu du Piztiak taldeak. Ixa, ixa, ixa. 30 zenbaki erromatarretan. 1980etik hona talde gisa bete duten adinaren adierazle. Ondarrutarren 8. lana da 30. 1981an argitaratu zuten Huts nazazu. Eta urtebete geroago hasi orduko. 1988an eta 1989an iritsi ziren Argia eta Itzala eta Zero. Eta 1000 urte berrerekin batera azken hiruak. Euriaren zain, Gabeko kalapitixak eta 2005an, 2009an eta 2015an. Nagikeria irudiluke sarreran Piztiak taldearen diskografia osoa aipatzeak, baina badu bere logika. Izan ere abesti bilduma bada 30, non aipatu berri ditugun disko guztietako abestiak bildu dituzten. Horiei, 2 sorkuntza berri gehitu diziote, barrun-barrukuk, orain txentzuten ari garena, eta begietara begiratu. Bigarren kafean ditugu gaur, Josu Aranbarri eta Txomin Uribe, 1981tik, hasiera-hasieratikan Piztiak ide izandakoak. Arratsaldeon, bikote. Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Ez dira erresak hor urteak gora eta urteak bera eta diskoak eta ibili denak komplikatzen du pixkat gauza. Bueno, ametxeraz. Zail egin behar dira. Errezak... Beste bat zutako, erreixe. 30 izenburuak, hori, talde gisa, iaz bete zenituzten adinari egiten dion erreferentzia. Sasoitxo harrapatu zaituzte urte muga honek? Harrapatu gaitu, danok bezala nik uste dut, bizkat kontran. Hau, bagenukan hau prestata urte betarina bat aratzeko, eta, bueno, bakizu, pandemiak, eta araudia berriak, eta etxialdiak, eta konfinamentuak, eta dana pikutara joan zan. Batez be, gu haintoki desberdinetan bizi izan da, ezin izan dugulako, ezin izan gara ez da batu, ensaiatzeko ez. Eta, bueno, esan dugu aldanean egingo dugu, eta orainan izan da, eta oinatera da. Zarete Euskal Herrian talde asko 30 urtera iritsi zaretenak, ez? Ez, gitxi. Ez da nago ginen pentsatzen. Horrekon pentsatzen baina, ez dakio. Doktor Deseo, Zutargar, engo diz gexagoa, Engo da baten bat, baina ez asko zilago. Ez asko bururet orten. Txia, ostras. Engo da baten bat, baina... Kuriosoa, Kasuan, gazteleraz, Mikel Erentzun edo norbait, baina bakarka ez. Proiektu berarekin ez detuzte. Barrikada eta eldrogasen jarraipena hartu ezkero edo Dunkanduta Erentzun, olako norbait. La polla be horreuki dau El Guadiana. Proiektu bat entzu bestea. Horrek ez du bali, izan bardu proiektu berarekin, Piztiak bezala. Gaur ego da hemen... Jartze bali mazu Googleen 30 urteko musika ibilbidea lehenengo emaitza zein dan. Sergio Dalma. Ui, ama! Ostia, pentsaten azurikoa. Euskeraz bilatu dezu edo gazteleraz? Euskeraz, da berria Sergio Dalmak 30 urteko ibilbidea balu arten ospatuko du. Eta, beraz... Gaina, aztu zaigu, zata, bai gu gara teloneroak. Como que gu bera izan gora telonero ratxokan? Por supuesto. Ojo, eta kolaborazio bat, ez? Bailar pegados Piztiaken estiloan hola pixket. Bailar pegados, izurdeak bezala. Izurdeak bezala. Balokago, ya listo, ya está. Ez. Ez da horbile? Ostra, ya zina pentsaten, aloro. Etorri hasta riff, etorri hasta gitarrik. Segu. Igual, emendik atera da. Droga gogorrarekin hasi da entrevista, Bueno, kartzeta entzuten egongo dira musikariak eta musikariak ez direnak, eta hile pintxatuko dute. Zin da sekretua. 30 urte betetzea, ez da erresa gakorik ematerik bai? Bai, errespetua eta eskatasuna. Eta lagunak izatea, ondo konpontzea. Gu horrela ezagutu ginen. Gu kontestu honetan ezagutu ginen. Institutuan ezagutu ginen,
musika hitz egiten, eta ez gara aldatu. Hortik aurrera, bai, hila jauzi zait, baina jarraitzen dugu horretan. Eta zer entzuten duzu, eta hon da, lehen alkarri kasetak grabatzen genizkion, alkarri singela pasatu, nina jagen, honek ez dakizeo. Beste danak, futbolin ebizen bitartik, gure ebizen, abertzinek, zein disko erosi. Garai horretan friki hitza esan existiuten. Etzan existitzen? Ez. Oi, esan barron zuen friki xamarrak zinatzen. Hitza ez, baina... Baina frikiak bai, ez da? Bizkapai. Komikiak, musika... Oain etorriko litzateke berez galdera klasikoa, zer aldatu da 1980tik ona, alderantziz dingo du galdera, zer ez da aldatu, utxen azazu diskoa ateratzen utenetikan, gaur egun arte, zer ez da aldatu? Geu bixok. Eta nik esango neuke, geure gauzak afrontateko modua, geure jarrera, ez da aldatu. Igual, ni ez nahi zan kontziente, baina inguruko esaten didate, ez? Ensaiotik ostra, 55 urte, eta zutorte, ekarten dozun subida ensaiotatik, puta madre, emoten dozu 18 urte moduan. Nik uste dut hori dala, ilusio hori, ez dugu galdu. Xalek, bizkazoratu. Horretxe tiraten gatzu, bai, Fiskat roka bizi modu edo, roka egitetik garatago roka bizitzea ere, fiskat. Bai, eta gero bera gauza, ontxe konturatzeza ez, lehen ezin konturatzen baino. Leo kanti beltza disko azten aurreaz ez, eta gero datoz beste danak. Eta esatezo, hostia, geugaz. Osa, barrukuk eta beltza geugaz. Da, bada horre relazinoi bat... Eta hogeta maika urte pasadira bat. Eguaz, soñun bebai, jotzakoran bebai, produktore diferentitaz, taldekide diferentitaz, egora diferentitaz, baina... Zugu entzute zu piztiak eta ezagezu, piztiak da. Gitxirik ezautzen gatxu. Garai ezberdinetan baino talde bera. Bilduma egiteak ere, ariketa horretarako balio du ez, azken finean, zuek beti izan zatere piztiak, beti edukidezue piztiak hor, baina atzera begiratzeko ariketa argia da, begiratu behar zute, harakatu, gogoratu abestiaz, entzunta honek hola sunatzezun, eta beste honek horrela, eta ointxe aipatu dezuten horretarako balio du ez ikusteko, piztiak izaten jarraitu dula beti, eta nez eta beste atzu 1980an egon, beste atzu geroago, hor mantendula zerbait. Hori bestelan hori ez gendun, ariketa hori ez gendun nengo. Ero ni bentsaten nintzen konturatuko, baina egia da, alderatzen dozuz kantak eta bai, eta gero dana, ez? Claro, horri izan da, lan handixe, abestiaz aparte, hor datu zen argazkiak eta berreskuratzea, izan da holako lan arkeologiko de masa. Pipin, eiba, WhatsAppa, zerra da, noizko argazkizi dago, ez? Eta bueno, beran puntoa dauka, ez? Ostia, tamen atzian da nor da, ez? Elkarri galdezka. Ostra, eta hemen zegoen da, ez da izer da. Eta bai pintzen dozu, emoten datzu zau balori, piztientatik pasadi zen jente desberdina, ez? Danak larabe eudan urratza eta eudan improntite, bizkat rekonozimiento bape bara, ez? Aziratik geugaz, eta azkanengoko parte gandixena geu laurogaz, baina jente desberdine bilire piztiaken. Piztiakeko taldeki demorun eta gero kolaboratze demorun, eta bizkat danak geurik sentiu izan deuz geuaz, eta oso erraza izan daudakin, da bizkat horren rekonozimientu etxeko balixo izan dugu lan honek, ez? Bizkat azierako, ez Bernarda, Justo eta horrek, eta ozta bueltan ekarti politxe izan da. Ez euda baik bez ginen izango. Claro, euda baik bez ginen izango. Ezken finean esan dezute ez deran alatu da, beste gauzen artean, zue biak, baina noski, bide lagunik gabe, etzegoen zue biak egotea 50 urtez. Ella baila sola, gizonetan, izango dut. Ella baila solako... Ellos bailan solos. Baina oso gaizke amaitu zuten Marta eta Mariliak. Azerretute. Bai. Gero diruangatik elkartu zian
diru asko eskaini zioten eta egun baten elkartu zian. Zelako raro, ez? Baina oso gaizki bukatu zuten, beraz, ez da referente ona. Nola diru asko iniz ez dan egon aserretzeko itzakirik ere ez da izan. Hori da. Diru asko ez? Diroik ez dan egon? Eta egondan gutxia estudioan eta horrelakoetan gastatzeko. Eta materialean. Hori zera. Ma diru gazta ezake musiko bateko 30 urtetan? Ez bentza. Asko. Aztakeri bat, nik ere nuke jakin. Bueno, eta gazta da inbertiu. Inbertiu, bai. Nio zenbat diruko puru zan galdera, bai, gazta inbertiu, baina. Batu, detaile txiki bat esan dut, oso erreza. Nik ondion dakat gitarri, azirako. Ba, no, bai, baju. Eta beste bat, gero hartu nemana. Nire zemik emeritz urteakar, eta ja laugarren gitarri erosi dago. Aldatzen batetik beste. Orduan, zehun zelak usazen, hori koste izaleke izugarri zigo, ez? 30 bildumara itzulita, zenbakien hasiko gara. Aipatu ezue, zuen aurreko beste 7 diskoetan, 80 gora abesti. Bilduma honek 19 ditu, baina hori 2 kenduko dizkogu, 2 berri direlako. Orduan, 17 kantu okeratu behar izan dituzue. Eta asko dire. Disko uzitakoak daude, zenbat buelta, zenbat burua uste, borrokaren bat, zer egonda hemen. Gero ere, musan erabakitakoren bat ere. Aipatu dugun beste gauza da, bi egiten dituzuela bestiak, orduan badira zureak Txomin, badira zureak Josu, enaiz fijatu oreka bat mantendu den horrez, kontatu intrahistoria hau. Zaila da, bakoitzak bere zerrenda ingo zuen. Eta, bueno, egia zan gero gauza askotan koinzididu gendun. Erdixe batea. Koinzididu gendun, baina ez da, gaina nik dakat arazo handi bat, ez da aukeratzen. Zer nahi duzu, arraina, laukeli, lehenengo arraina eta gero aukeli. Aukera hori badago gaitzerdi. Bai. Eta gero problema hori dakat, hau alau, ez pixak, ez du. Eta sartu. Gendun hori batzu jarri, ez? Piskat. Disko guztik agertu berdi. Piskat estilo anitze ikusi berde. Geure fazeta desberdinak, geure prismine alderdi diferentik hor, gehiago dogitxeago agertzea, eta... Bion arteko oreka bat bai, eta hori dena, ez? Aziran bai pentsatzen du, nik etzen oso, bueno, kanpoko bat izan gotzago. Ja, bueno, kesaztan, ez. Gu kapazagaz, hau etxeko. Geurire, nork zein gengo da. Beste ikuspegi batetik entzuten kanpotik, zuek baino beto zinek aukeratuko du, egia esan. Geuri bai, nixatea gauken birogu. Matxo, hostik amatxo. Dero zeme alabak eta Andrik eta laundutzen da, bai, ez. Baina sekule inorrez da konforme gehatzen. Besti namen jogen duen be, honek handoain guk etorri zenik, eta ez da izer da guk eman gendun gure iritzia eta konforme geratu zineten, ez. Gero bildumanetan autu bat dago, eta izan da ez mantentzea orden kronologiko bat. Aipatu duzu Txomin hasieran, beltzarekin hasten dela diskoa, badala modu bat atea irekitzeko bezala, baina bigarren abestia da berrietako bat. Gero paratzen gara, 1988ko abesti batera, zergatik hartu duzu autua desberdin egitekoa, badago estilo aldetik zerbait, ez da hori? Hori asko gustaten gaztan gauza bata, eta hori da Txominei esker. Hori berak egin dago. Gauza bat gotxa beran da. Eta asko gustaten gazta, horrela izatea, ez izatea. Eneko, eta neu, eskola ondo dit. Ez da izan, ez disko, ez kronologi, ez ezer. Izan di kantak. Horren guazen kantak hartzea, da ze kolore, ze intensiade, eta ze tono, eta hori gana ikusi, eta engen duen krokiz bat morun da, holan. Desinte denbora onginan etxen, eta oso politxe izan zen. Eta guztu da, zen lagatu. Ni asko guztu da. Agian ez duzu jakingo, baina hemen dela hilabete batzuk Kirimen Uri belkarizatu genuen, galdetu genion bere lau abesti kutxunenen inguruan, ez? Zintzen bere lau abesti kutxunenak, eta haietako bat izan zen Piztiaken Gatiguaren balada. Azken finean ez? Kasualitatea mentia daukagu. Entzuten da, entxe. Zurean nahia izateaz gain, bada nolait ere Piztiakeko kide bat, edo lehen aipatu dugun bide lagun horietako bat, ez? Hainbat abestiren letrenegilea, disko batzutan ere taldekide bezala sinatu duzu bera, eta... Bueno, hombre, anazire, azteko, eta etxineuan, eten noan, enkantak eta hori, ez? Orduan, bera
zelan izan. Beran letra kantaten hasi nintzen ni, beran permiso baik. Hori kontatu zigun ere. Bai, ez da? Bai. Ez que, amak ezaztan. Kirmenak idatzitzen da, bestia. Baiz ba, idatzitzen da belata. Amabi urte, ez da. A ber, ana izarran gauzak, ez? Bai. Eta ikusita zintza holan. Orduan gero ze pasazan, gu album gehoazen beti da gauzak egiten, ez? Orduan, bateaz izan, gehoaz batean, gure zain arte gendu. Geukan nolago triunvirato raro bat. Honekoan anasi. Gura parte, Kirmenek eta nik etxin du komikisak eta beste gauzatzuk ezileik izena konta. Orduan, esan, komuna bat modu esan, dano ginean dana, eta lehenengoko diskotan oso konbibentzi intentzu izan zen da, alkarrea zaitzen, lehenengoko diskoko portadako, lehenengo diskoko barruko folletu, Ondarruko Gaztetxin idatzin eban, Kirmen, albun neukan. Legiarekin dago idatzita, tintaren gainean, eta izan zen, gabe baten, Ondarruko Gaztetxin, garagardoak hurbil, musika, eta hola nik ja eskema bat neukanen jet, ez da izer, baina dana zen oso hurbileko gauza bat, eta berak beran bidi hartuan, eta baina alan da guzti beti onda, beran letra bat ezpada beste zeo zer, ez da... Eta gero gatibuen baladako, berantzako oso berezizera, ze badakizu amorro bera intzumizu zate kartzelan egon zen, eta letra hori antxen. Antxean hori. Eta kuriosidade amorru nor kantan izan zen, pasadi. Kirmen letri birtot. Ja. Datoren azten grabaten dut, Ja. Kirmen bizarra baten dut. Ja. Bagazen noiz eman zidan? Azken egon minutuan, atrigian, amen. Tori. Open mix, klik. Eta oan, silaba, eta nire hauskera da egokituta. Kristona izan zen. Wow. Ez grabaketa hori oso emozionante what is in the cat way, our love is the same. Ez? Ziona. Enkaja joan dana. Eta izan zen, ni noan irakurten da, eta zer da, Aizue, guen benizketan oso guzturari gara, baina bi gitarra akustiko ere ekarri dituzu, eta uste dut lehen kanta entzuteko garaia iritsi zaigula, ez? Bueno, azteko konte guzuen olako izan den egokitzapen hori, ez da piztiakola akustikora errexera maten, eta aldi berean akustikoan aritutakoak bazarete ere, beraz... Bai, baina gu bixo bakarrik? Bakarrik ez. Hauz estrenako, ez? Ez da seguru, baina igual bai. Ellos bailan solos, hauxe bakarrik. 30 urte pasa, eta bigarren kafera etorri behar, orain zerbait lehenengo aldiz egiteko. Egin genuen bira bat, eta orduan irukote ginean, eta beti peio zen, perkusioan da baterien da, horrek beste gauza. Orduan egin duen zen, nahiko kontzertu akustiko, baina desberdinera, iru ginean. Bueno, bestera batean moldate zuzkantak, aukeratute. Begietara begiratu, izango da joko duzuen lehena, ez da egite txomin azalpena behar duen kantua den, bada gai sakonekoa, baina ez da egite azalpena eman nahi duzun, kantua bere horretan entzuleak interpretatzen nahi duzun, zure aukeran. Nik azaldu auke, porque oso zer izue. Haude etxeko bat minbizia zizan, eta hila horretik hangeun dela askotan hauten nintzen berakin, bakarrik, ospitalean, eta hon baten izan zen, txomen, hauen dela. Osa, ja, hiltzen gano. Pegatu ginean biok, begietara begira hola, isilik. Hori da, begietara begira. Wow. Bi pizti ditugu bigarren kafearen laborategian, segituan zuekin Txomin Uribe eta Josu Aranbarri eta euren eskutik entzungo dugu orkestu berri duten Begietara begiratu.
Hortxe piztiaken lehena gaur hirukantu izango ditugu, ohiko moduan, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, eta badatoz, gure elkarrizketa setera bueltan, Txomin eta Josu, eta oraindik gauzasko kontatzeko eta gauzasko aztertzeko dazka guineki. Bai, zentzun berri dugun abesti hau, eta Txominek ederki azaldu du, begetara begiratu abesti berria da, ez da aurreko diskotatik ateratakoa, beste bat ere berria badago, barrukuk, hasieratik argi zenuten zerbait gehiago, ez zela soilik bildumo bat izango, baizik eta abesti berriak ere sorkuntza sartu nahi zenutela? Argite garri. Hori argi. Beti eskainena izan duzu zer barrixe. Naiz eta gero, gure bilbideko hori dana erakusten ez, egon. Baina argi geunkan, kanta pare bat gitxienez, barrixak egon behar zirela. Bai, bizka jakituko aurra guzela, ez? Ez tala izan, hori, gure, ez tala atzera begira, ez da gauza nostalgia. Gu jarraitzen dugu hemen, baina orain arte hau egin dugu, eta jarraituko dugu. Hori da. Eta nintzate ondo onda, porque jende askore gure kantak ez da gozautzen, eta honeaz, aurreratu da batzukana. Ziona. Eta egongo dira, esan ez bezala, piztiak ezagutzen ez duen jendea, piztiak ezagutzen ez zuenak, jendeak konturatu da besti desberdinak zirela batetik bestera, konturatu da bazela 30 urteko prozesu bat, edo agian entzuten zuen disko. Hau da, galdera bat, ea zuen gana jundiren, zen noski, segurazki ez dakizu baietz edo ez, jendea konturatzen zen edo ez, abesti berriak zeudela, zaharrak zeudela, konturatzen zen, esan dizue zerbait, edo bat eta bestearen artean desberdintasunik dagoen, edo ez? Niri batek esan dit, eze polita abesti berri hori, beltza. Hori teknikoak. Horrekin dana esan dizut. Jose Lastrak, argia eta itzalatik ona, Lastrarekin garatu izan dugu. Aurkitu genuen Lastra, izan zen, aurkitu genuen urrea. Eta, ne pasatu zion zelan ez zerrenda egin, ez da izer, da, amaitu zuenan, esan da, hor dakazue, bakarri gauzat esango zuet. Geratu nazuzu harritute, kanta zarrenak zelako aktualak entzuten diren. Eta ez daude remasterizatuta. Ez dago remasteri hori galetu behar noen ondorenik. Ez dago ezer ikututa. Da,
atera ziren bezala, bueno, lehenengoko diskoak ziren viniloak, ez zeuden digitalizatu behar izan dira, baina ez dago nasketa berririk eta egin da. Bai, hor ikusten dago eta marrori. Lehenengo diskude vinilo eta kaseta. Bigarrena da vinilo, kaseta da CD-a. Hirugarrena? CD-a. CD-a. Eta azkena, CD-a eta Spotify. Lista baltzo ofizialetan egon arren, antxoa txiki baten morun zentiu, kontrasoa jarrik ezin egin je. Kantu zaharrak eta lagun zaharrak disko honetan, entzuten ari garen kantu honetan gertatzen den bezala xez. Asko hartzen diz. Asko kidoz bidean. Esan Josu barkatu. Asko kidoz bidean, da eskerrak horri bai, ez? Indau bide guzti hori. Lehen entzun dugu, bueno, Iñaki gainera aipatu duen kantu hori, txuma Murugarrenen laguntzarekin gatiboaren balada, orain entzuten ari garen honetan berriz, asko dira ez, Gorka Orbizu, Gari, Aiora, ari naiz baten bat azten hemen? Petxibera. Petxi askotan egon da gurekin, Petxik piztiak karneta badauka. Petxi gurea da. Gaina oso erreza izan da berarekin lan egitea eta oso gozadan dia izan da eta azkenengo urako ez genion ez da deitu behar izan. Zu, enteratu naiz garatzera zoazela, ni askonta. Ze ona. Ez esan horri. Ez esateko modu gainen, ez? Dero dago Josu Izagirre, bai. Josu Izagirre ez du kantatzen, ez du jotzen, baina irudian kriston lana izan. Bideoak ere eta zuzenakoetan ere. Eta berak atera gintuen horre hon ginen inpaz puntu batetan. Berak, nahi duzuena, baina nik proiektua daukat eta zuek espabilaz egin behar dugu hau. Eta hortik jaio zen euriaren zain. Berak atera zuen hori, bere impulsoarekin atera ginen hortik. Beraz, iraganeko eta gaurko soinua, hortxe diskoan bizkarrezur, bi kantu berri, eta kantu horien, ez dakit, grabazio hori heltzerakoan, izan duzue iraganeraekin enpastatu nahi hori, bategin hori, lastraren eskutan jarri eta gauzak gertatu diren bezalaxe. Ixe, zero bat atera. Ixe. Relax. Barrixe totalmente. Bizkat beti aurrera begiratzea, ez? Orain zer gehiago, engenke, zer gehitxu enke gehiago, eta orain goan teklatuak eta beste sonoridade batzuk eta badaude hor. Baina galdu barik bizkat, hori, baina ez gauza bat nahita egindanik, hola zuertatu da. Bai, eta ero garapen handixo gutzen da. Nik kanti erutetik zelan gehatzen da, hor, rock and roll askora. Eta bera ekartzen den erdik, ez, hori ondo da. Gure burutan gauza bat egoten da, eta gero lokalean, a ber. Bizitzi marabilere eta bereziki aurrez aurreko bizitza hori eta aurrez aurre Iñaki uste dut laizter biziak ikusteko aukera ere izango dela. Hori da, beraiek hobeto esango digute, baina okerrez banaiz, larun bat honetan maiatzak 14 matea isen, egotzate da azkoitin. Bai, antxe ongoaz. Antxe joko nidan beste kanta. Osa, que etorri. Ezen dago, zelan esan. Joten da kanta guztik ez daz diskun. Da diskun da zen kanta guztik ez da joten. Beraz, diskorako aukera bat egin zenuten, baina zuzenekoak beste bat. Ez que da kanta batzuk ondo da, eta alde guztitan, olantxete, zuzenen beste gauza badi. Eta plantamentu desberdinatiz, eta ondo da, bai,
horbe ikusten da, lehen aipatueten prisma desberdinak ikusten diz, ez? Alde baten da, CD bat erosten dozu, etxin entzuzeinke, ala neola, zuzeneko bat erazo zenin, igual beste gauza bat. Guk bentsat beste gauza bat nahi dugu. Eta bizkat horren arabera diseinareu zuzenin joten dauzen kantak. Bizkat hor zuzeneko energi hori ondo kudeatzen da bezen kantak, eta bere gora berakin, eta... Ostea, akordaen bir lehenako letrak, eta horra gauzak. Aspaldi jogabeko kanta jote ditugu, Eta bakizu. Aspaldiko kantaiek zuzenan entzuteko aukera izango da beraz datorren larun batean, baina guk bitartean badugu privilegio hori zuzenean, beste formato batean, goxoago, biluziago, baina gure laborategian hemen entzuteko, eta bigarren kantua eskatuko diegu Piztiak tarrei, Txikotak solte izango da, eta naiz eta kantu iraganekoa izan Josu, gure entzulen artean ere izango da, taldea deskubritzen ari denik, edo akaso norbaitek aspaldi ezagutu kantua, baina iniz ez du zuen ahotan entzun honen orkezpena, beraz, konta iguzu, ze jakin behar duen entzuleak, edo ze jakin dezakeen kantu entzun horretik. Esango dute, oso talde funeberrea gala. Kaso dira di, beste danak alegriti, Eriotza baten ingurukoa da, baina nik ez nuen nahi eriotzan zentratu, nahi nuen zentratu pertsona horrek irakatzi zidan askatasunaren esan nahi horretan. Esan zen, nire bizitzan oso pertsona importante bat, Estokolmon bizi izan zen, eta niri berak irakatzi zidan bizitza bat eta bera aske izan behar dela. Eta bizkatori da, txikotak solte, txikotak dira, baforak amarratzen dituzten sokak portura. Txikotak solte, libre. Bizkat hori da. Txikotak askatu eta solte badoaz gure gune akustikora. Txomin eta Josu segituan izango ditugu prest. Bigarren kafearen laborategian, Piztiaken Txikotak solte nahi duzunean. Eguzkiaren izkutatu da, udazkenak edate joka. Telefonoa txirrinka aspertu da, zuen ahotsa erantzun gailua. Bakarrik libre, pozik, aukera zoriontzua izan naiz. Aparte, baina labe baina beti zuekin.
Hortxe entzun dugu bigarren kantua, eta azken txampan murgiltzen ari gara, oraindik sarraskiari egin barko diote aurre, Txomi eta Josuk, eta gainera, aitzakirik ez dago hemen sarraskiari ies egiteko, beraz, bentsa dazkagu berriz ere, sarraskia honela xeazten da. Sarraskia. Hogeita marroteko ibilbideakin sarraski bat egitea. Ez dago zarrixa, Ez da errez, Bueno, bainola, iruzpala uzartzela da. Bai, horrela. Hartu ditugu juri uste dut. Azkar, sarraskia tartean letrak hartzen ditugu, eta letrai buruzko galderak egiten ditugu. Beraz, lehenengoa. Itzulia abestia, berez da 1980ko utxen azazu diskokoa. Eta abestia honela amaitzen da. Egia esan, mozkorrik nahi dut hil, idiotok aspertzen nauzue. 31 urte pasa dira, abesti hori kaleratu zutenetik. Berdina pentsatzen jarraitzen duzue? Batzutan bai. Oso ondo. Zoragarri. Nik batzutan hori pentsatet. Urrengoa. Jai Brian, ondarruko taberna bada. Jai Brian, eta bertan aipatzen dituzue, Rafa Monu, Denel, nola sortzen da taberna bati eskainitako abestia edo, taberna bati baino agian tabernako jendeari eskainitakoa. Da kultura bat, kulturgunea, bizitasun bat, historia bat. Eta unibertsitatea. Gu Jai Brianen juten hasi ginen, oso gazte ginen, da ordurako ja, gura nahin zarran da sasaiko gaztik eta ebiltzezin, kriston erropa rollo glam, eta takoikin, eta pelukie kardata, eta esteiz, eta orduan jagur pizten hasi, zer da, hau, eta gu ongeuga eretxek, antxeoten jasen. Eta hori herri txiki baten. Herri txiki baten, 80. hamarkadan, ni beti akordatena, hor ezagutu neban, Velvet Undergrounden lehenengo diskoa, Velvet Undergrounden niko, portada, portada. Beti musika ona, hori da. Platano bat hor. Eta, baita guretzat, orduan, garai horretan esan, ondan moduko erreza esan musika entzutea. Gauzak pixkanak heltzen ziren, oraindik, gero ja gehiago, importazio bat ez da gizu, baina orain dana dago eskura. Igual gehi, baina orduan oso zaila zen, eta taberna bakoitzak izaten zuen bere personalitatea eta ez da gizer, eta tabernetara, parrandetara eta lagundekin egoteaz aparte, askotan jute ginean kantak eta musika ezagutzea eta hortaz itzeitea, hori guzti hori zurgatzea. Gero ze lanitan dekorata eta ze lakudan, da jute zote modan da, Nueva Yorken zazela, joño, zerra, eskapai. Zion. Jun beharko du? Bai. Invitata zase. Eta azkena. Diskoa entzuten hasi naiz, eta, lehenengo abestia beltza da, eta zuek esan dezu, talde funebrea zeatela, baina, letrak oiu beltzak, begi gorriak, eriotza, egunero hiltzen dira katuak gurdien azpian, eta esan dut, ai ama, ze beldurra. Baina, entzuten jarraituet, eta 3. edo 4. abestia, bapaten, bizitzi marabilire. Lagun egokixak, lotxatantek bez, negar eta bar, bizitzi marabilire. Hoi zabate talde funebrea? Nola, talde letra funebrea? Nola topatzen duzu horreka? Bizitza. Antzela hortu duzu bizitza. Alde honak eta alde txar batu. Bizitzi marabilide, idatzen eban oso bizitzako momentu txar batean. Ui ba. Bai. Baina behar neban esan neure buruari mantra horiek, ez? Agorraten itxan, aitzolek esaten zuela hori, a ber, venga ba. Behar dut zeo zer positiboa egin, behar dut zeo zer argitasun bizka bat egin. Eta hori izan zen, olako ariketa bat izan zen, hortik atati. Ze estribilloak hori dino, baina estrofetan esaten du dena da, naiz eta lista ofizial baltz guztietan ego, naiz eta da nauker joan, ni naiz eta horretan nengoen. Eta, bueno... Eta gaur naizen. Venga. Beti daude lagunak, eta beti daude gauza ederrak, eta aurrera begiratu behar da, eta... Beti ukidugu alde ilun bat, bai. Ba, zoragarri, gainditu dezu esarraskia. Oso, zeo zen gainditu dugu.
Egoten duzu horri... Orantxe ziurtagiria. Bai, bigarren kafearen zigiluarekin, alegia. Kafe katillu zikin baten marka jarriko dio. Nik gauza horiek erago estimatzen ditu beste dut. Aizua, prestatu behar dugu, Nola, kafea, orantxe. Aizua, plazer bat izan da, benetan, zuekin bigarren kafea hartzea. Baina arratsaldeko siak ere Laizter hortxe bueltan ditugu eta hirugarren kantu herri paso ere eman barko diogu Iñaki, ondo baderitzu zu behintzat. Ba ez, beti izaten duen bezala, sarraskia zue gainditu baina saria guretzako da, hirugarren abestia entzungo dugulako. Kaletik at, bio kantuan gainera ikusiko zaituztegu bertan, ze kontatu Kaletik at honi buruz agurtu horretik? Kaletik at idatzi zuen letra Txemak. Txema Zubizarretak. Eta zoritxarrez oso gaur eguneko letra jarraitzen du izaten. Nik horatzen du gari horretan zala kaleko mugimendu horren kontrako mugimendu ofizial bat oso bortizki hasi zen Bilbon eta Ondarrun eta Bilboko gaztetxea izan zena referentea itxi zuten. Eta derrepente kale guztietako pintadak berdez margotu zituzten, da kaleak isildu nahi zituzten, da kaletik at nahi gintuzten. Eta ez, kaleak gureak jarraitu behar dute izaten. Eta gaur egunin be hori pasatzen da. Gaur egunin be, lege hori, Mordaza legea, Mozal legea, alako gobernua, bestelako gobernua, alako kolorea, bestelako kolorea, baina horretan jarraitzen da. Han urrun eta hemen gertu berdin. Bai, bardin. Kustinoi gu jodiute gazela. Kaletik atonekin agurtuko dugu gorko saioa. Josu, bioi benetan mila esker, gurera hurbildu, eta zuen musika eskaintzeagatik, eta Laizter arte, bazazte ba. Baina, zuek ez joan inora, oraindik hirugarren kantua bentzun behar dugu, eta segituan izango ditugu prest gure gune akustikoan, gu bide batez agurtu ere egingo gara zueta, zentzule, bihar arratsaleko lauetan hementxe izango gara, Naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, izan ondo, eta gozatu, Kaletik hau. Gure Iñakitago Juri agure. Agur, bai. Agur. Bigarren kafearen laborategian, piztiak eta Kaletik at. Nahi duzuenean bikote eta eskerrik asko. Aukera izanan hartu oidu zenkipena onarpena ezik eta bihurtu aurrera batzuen nahian eno lege ezarez ura ez hau bai hori kontuz itxo beldurtu hormigoia kide hormigoia Tamutu awa ez sentitu ulertu ere zerua errua zuan da jakina da ura ez hau bai hori kontuz errua zuan da jakina da itxo bellur tro Kaletik
Keep calm and bigarren kafea.